Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzak 12 ditu, hortzirela da, eta astera goaz egunak utzi dizkigun titularrekin. Laukoak osatzen duen Iruñeko udal gobernuaren krisia dagoela jakinarazi dute Arantzadik eta Ezkerrak, eta esan dute lan egiteko modu aldatu beharra dagoela. Joseba Asironek agerraldia egin du Arantzadi eta Ezkerraren salaketen inguruan hitz egiteko. Asironek ardura eskatu du eta Iruñan aldaketa geldiezina dela berretsi du. Nafarroako ospitaletako sukalde zerbitzu osoa publikoa izan dadin prest da gobernua. Ultzamako biogas planta ikertzeko batzordea eratuko dute. Nafarroako zonifikazioaren mugak aldatzeko proposamenari zuzenketak egiteko epea bukatu da. Eremu mistoan ia 40.000 herritar sartuko dira. Nafarroako gobernuak aurten 108 ekimen arau emaile abian jartzea proposatu du. Nafarroako gobernuak 3,57 milioi euro inbertituko ditu Lodosako osasun zentro berri eraikitzeko. Gazteen partaidetza sustatzeko helburuarekin foru gobernuak 30.000 euroko partida bat barne hartu du 2017ko aurrekontuetan Nafarroako Kirol eta Gazteriaren Institutuak gauza dezan. Jaialdi antolatu dute bihar Lizarran 3 urteko Aioran eskatiak behar duen tratamendurako dirua biltzeko. Bihar ospatuko da Iruña herriko Euskal Jaia. Gaurko albisteekin hasteko, laukoak osatzen duen Iruñako udal gobernuaren krisia dagoela jakinarazi zuten atzo Ezkerrak eta Arantzadik, eta esan dute lan egiteko modua aldatu beharra dagoela. Arantzadik eta Ezkerrak EH Bildurekin eta gero Abairekin batera Iruñeko udal gobernua osatzen duten alderdiek gogo eta egiteko eta erabakiak kontsentsuz hartzeko deia egin diete udal gobernuko beste bikidei. Izan ere, haien hitzetan begibistakoa da konfiantza krisia dagoela. Pio 12. etorbidearen proiektuaren inguruan lau alderdiek dituzten desadostasunek ageriago utzi dute krisi hori, baina aspaldikoa dela argudiatu dute biek. Armando Kuenka eta Edurne Egino, Arantzadi eta Ezkerrako zinegotziek agerraldia egin zuten atzo egoeraren berri emateko. Kuenkak adierazi zuen udal gobernu honetan erabakiek ez direla adostasunez hartzen eta ondorioz ez direla betetzen ari akordio programatikoa. Gauzak aldatzeko beldurra dagoela esan du Kuenkak eta ez omen dira gai garrantzi handiko proiektuak aurrera ateratzeko. Edurne Egino, Ezkerrako zinegotziak esan zuen mugikortasunaren auzian ausardia behar dela, gainerakoan erabakiak kontsentsuz hartu behar direla azpimarratu du. Horrez gain Eginok argudiatu zuen Arantzadi eta Ezkerrako hautetxek ez dutela dimisio aurkezteko inolako asmorik, eta hildo horretan azpimarratu zuen agerraldi honen asmoa udal gobernuan agertzen ari dena publiko egitea dela. Izan ere, konbentzituta daude egoera bere onera bueltatzea posible dela zentzuz jokatzen bada eta akordio programatikoa berreskuratuta. Atzera botatzen baduzu bista ikusiko duzu, mugikortasunean ez dugula erabaki bat ere hartu. Atzo izan zen lehenbizikoa horrela pixka baten jundia handikoa dena, eta horrek esan nahi du gauza asko, ez? Beste arlo batzuetan guk konturatzen gara asko hasi gerala egiten, baino ere bide luzea falta dela, ez? Esango dugu parte hartze prozesuan edo analizia egitea plantilla nun dagoen eta zer dagoen, da arlo bakoitzak hor atzerapen ikaragarria dugu eta guk ikusi nahi dugu benetan hor posible dan ere aurrera paso handi bat ematea. Ulertzen dugu gauzak zaila direla hasten, baino ja hasi gerala, ja 2 urte daramagula zer nun jarri behar dugu, nun kokatu behar dugu gure indarrak aurrera botatzeko. Bai, parte hartzea da bat, nik uste dut, ez dakit, jarriko nuke ere etxe bizitzaren historia, nik uste dut hor garbi eta argi dugula jende asko eta asko etxe bizitza duin baten beharra daukala eta egin dugunakin ez dala nahiko. Hor daude bankuetxeak haiekin nola solasean jarri gure gana ekartzeko etxe bizitzak eta jartzeko aurrera pasu nik uste handiagoa bat behar dugula. Eta albiste honekin lotua, Joseba Asiron Iruñeko alkateak agerraldia egin du Ezkerrak eta Arantzadik egindako salaketen inguruan hitz egiteko. Asironek ardura eskatu du.
Armando Kuenkak eta Edurne Egino zinegotziek egindako salaketaren arira Joseba Asironek heldutasunez eta egoerak eskatzen duen mailarekin jokatzeko eta seriotasunez eta zorrotz lan egiteko eskatu die Ezkerrako eta Arantzadiko hautetxeei. Gobernu programaren 44% gauzatuta dagoela gogoratu du eta Iruñeko udalak aurrera eramandako proiektu guztiak banan-banan aipatu ditu. Nolanahi ere, Asironek iragarri du gogoeta prozesu bat abiaraziko duela behar den moduan funtzionatzeko eta errespetatu beharreko gutxiengo arau batzuk zehazteko. Asironek gogora ekarri du Arantzadik eta Ezkerrak Pio 12. etorbiderako defendatzen duten egitasmoa EH Bilduren eta Geroa Baire ezezkoaz gain udalaren eta mankomunitatearen esparru ezberdinetako teknikariek ere baztertu zutela. Hala eta guztiz ere, Iruñako alkatea prest agertu da gobernu programa berriro eztabaidatzeko hori baldin bada arazoa. Bestalde konfiantza taldean lan serioa eginda sortzen dela adierazi du. Horren bestez, honek guztiak erregimenari eta eskuinari soilik egiten diola mesede gogoraratu die Asironek Ezkerrari eta Dantzari. Geroa Bairen udal taldeak aldaketarekin duen konpromisoa eta gobernu akordioa berretsi eta hori baztertzen dutenaren leialtasuna eza gaitzetsi du. Geroa Baik, prentsa ohar batean adierazi duenez, goitik bera gezurtatu ditu udal gobernuaren kontrako kritikak eta azpimarratu du udaleko programaren akordioa elkarlan osoarekin betetzen ari direla. Nafarroako ospitaleko sukalde zerbitzu osoa publiko izan dadin pres agertu da gobernua. Nafarroako osasun departamentuak ez du jaso oraingoz zerbitzua emateko eskaintzarik. Nafarroako gobernuak iragarri duenez, ekainean Nafarroako ospitalegunearen sukalde zerbitzua bere gain hartuko du osorik. Janaria banatzeko zerbitzurako eskaintzak jasotzeko epea amaituta bat ere ez baituta jaso. Horren ondorio zehun pertsona kontratatuko dituzte, baina 800.000 euro garestiagoa izanen da janaria platerean jartzeko, banatzeko eta garbiketa zerbitzua enpresaren bati esleituta baino. Horixe jakinarazi du Fernando Domínguez, Osasun kontseilariak prentsaurreko batean. Dena dela, zuhurtzia hitz egin du, zeren baliteke Nafarroatik kanpo erregistro ofizialen batean eskaintza jaso izana, baina interesa duten enpresek egin ez dutenez, ekainaren batetik aurrera Nafarroko osasun zerbitzuaren ardura izango da sukalde zerbitzu osoa. Kontseilariari galdetu diote ea kontratazioak Mediterranea Dekaterin orain arte lan horretaz arduratzen zen enpresako langileekin beteko dituzten eta Dominguezek erantzun du administrazioak ezin dituela beste enpresa batzuetako langileak subrogatu, baina dagoeneko behargin batzuk zerrendan sartuta daudela. Aurrekontuari dagokionez zerbitzua publiko egitaren kostua 3,3 milioi euro inguruko izango omen da urtean eta 2,8 milioi euroan atera zuten lehiaketa. Era berean osasun departamentuaren aurrekontua 1,3 milioi euro handiago izango da, arrazoi horrengatik. Hala eta guztiz ere, Nafarroako ospitalegunetako sukalde zerbitzua aldatuta, elikaduraren kalitatea hobetuko dutela azpimarratu du, eta hori oso garrantzitsua dela ospitalean dauden gaixoak bere onera itzultzeko. Ultzamako biogas planta ikertzeko batzordea eratuko dute. Lauko gobernua sostengatzen duten alderdiek proposatu zuten atzo parlamentuan eta aurrera egin du. Ikertu eginen dute Ultzamako biogas planta kontuen ganberak irregulartasunak ikusi eta kasua zuzenean fiskaltzari bidali ostean. Lauko gobernuko kidek proposatu zuten parlamentuan eta PSNren botoekin aurrera egindu egitasmoak abstenitu den bakarra UPN izan da. Ardura politikoak argitzea horixo du xede EH Bilduk. Adolfo Araiz parlamentariak esan duenez, planta abandonatuta dagoela eta inguruko 24 ustiapenek konponbiderik gabe segitzen dutela azpimarratu du. Horren kudeaketa txarra gainditzea zaila dela kritikatu du, Geroa Baiko kide Unai Ualdek eta UPNek izandako jarrera ere gaitzetsi du. Ahalduguko Carlos Cousok iruzur masibo izan dela eta arduragabekeria absolutua hartu du gogoan. PSNek ere azpimarratu du guztiz konprometituta dagoela ikerketa batzordearekin eta zehaztasuna galdegin du. Egindako akatsak denen artean aurkitu eta ardura politikoak ateratzeko. Aurrera jarraituko dugu albisteekin. Bukatu da Nafarroako zonifikazioari mugak aldatzeko proposamenari zuzenketak egiteko epea. Eremu mistoan ia 40.000 herritar sartuko dira.
Bukatu da Nafarroako eremu linguistikoak moldatzeko lege proposamenari zuzenketak aurkezteko epea eta azken orduko ezustekorik ezean 43 udalerri eremu ez euskaldunetik atera eta eremu mistoan sartzeko proposamena tramitatu dute. Iragan otsailean abiatu zen prozesu parlamentarioa udalen beraien eskaera bati erantzunez. Hasiera batean 11 udalerrik onartu zuten eremu ez euskalduna uzteko mozioa. Lege proposamenaren tramitazioak iraunduen bitartean ordea laukoiztu egindako kopurua hori. Azkenean, 39.000 herritar ingururi eragingo die aldaketak. Lehen egunetan Lizarra inguruko herri txikiek eskatu zuten aldaketa, baina azken hilabetetan hegoalderago mugitu da marra eta tamaina handiko zenbait udalerrik ere bat egin dute proposamenarekin. Eremu mistora pasatzeko eskatu dute besteak beste, Tafaia, Zangotza eta Herriberriko udalek. Lege proposamena behin betiko onartu aurretik foru araubideko batzordean eztabaidatu beharko dute legebiltzarkideek. Heldu den maiatzaren 23an izanen da hori. Bada baita kontrako eskaerarik ere, Zizurko zendeak UPNren gehiengo absolutuarekin eremu mistotik ateratzea eskatzeko mozioa onartu zuen. UPN gehiengo absolutua baliatu du mozioa aurrera ateratzeko. Nafarroako gobernuak bertzalde 108 ekimen arau-emaile abian jartzea proposatu du. Nafarroako gobernuak aurtengo urtean zehar guztire 108 lege eta erregelamendu ekimen mahai gaineratzea aurre ikusten du eta horietatik 23 foru legeko proiektuak eta 59 foru dekretuak izango dira. Gainera, kontseilariak 26 foru agindu onartzea aurre ikusten dute. Horrela jasotzen da foru exekutiboak bere bileran 2017 urterako onartutako urteko araudia planean. Foru exekutiboak lehen aldiz onartu du plan hau eta horrela segurtasun juridikoaren printzipioa bermatu nahi da herritarrek aurrez ezagutu ditzaten ordenamendu juridikoaren inguruko aurreikuspenak. Informazio egun gutxi barru argitaratuko da gobernu irekiaren gardentasun atarian. Landa garapeneko ingurumeneko eta toki administrazioko departamentuak aurkeztu ditu ekimen gehien. Hau da, 25 eta horietatik 7 foru legeko proiektua dira, 11 foru dekretuak eta 7 foru aginduak. Araudi produkzioaren aldetik jarraian lehendakaritzako funtzio publikoko barneko eta justizia departamentua dago 19 ekimenarekin. 5 foru legeko proiektu, 13 foru dekretu eta foru agindu bat. Osasun departamentuari dagokionez 16 araudi berri proposatu ditu, 9 foru dekretu eta 7 foru agindu. Bestalde, ogasuneko eta finantza politikako departamentuak 12 ekimen gauzatuko ditu. Foru legeko 3 proiektu izango dira, tartean kontratuena, eta 8 foru dekretu eta foru agindu bat. Ondoren, herritarrekiko eta erakundekiko harremanetarako departamentu aurkitzen da 10 ekimenarekin. Horietatik 2 herritarren parte hartzeari eta berdintasunari buruzko foru legeko proiektuak. 7 foru dekretu eta foru agindu bat. Eskubide sozialetako departamentuak berriz 9 ekimen aurkeztu ditu, 2 lege proiektu, 3 foru dekretu eta 4 foru agindu. Hezkuntza departamentuak 9 ekimen burutuko ditu. Unibertsitate ikasketarako maileguen abalari buruzko lege proiektu bat edota beste 5 foru dekretu eta 3 foru agindu. Garapen ekonomikorako departamentuak ere beste 6 ekimen aurkeztuko ditu, horietatik 2 foru legeko proiektuak, 2 foru dekretu eta 2 foru agindu. Azkenik, kulturako departamentuak 2 ekimen proposatuko ditu, eskubide kulturalei buruzko lege proiektu bat eta foru dekretu bat. Eta Nafarroako gobernuak ere 3,57 milioi euro inbertituko ditu Lodosako osasun zentro berria eraikitzeko. Nafarroako gobernuak Lodosan osasun zentru berri bat eraikitzeko 3,57 milioi euroko lanen lizitazioa baimendu du. Dagoeneko 2008 urtean herriak osasun zentro berri bat zuela jabetu zen eta eraikuntza proiektua kobratuta zuen. Hala ere, finantzazio zailtasunak direla eta proiektua ezin izan zen gauzatu, baina foru gobernuak berriro ekin dio horri. Gune berria L formatuko 2 eraikinez osatuta egongo da, erdian patio bat izan da eta elkarren artean lotuta egongo dira. Gaur egungo osasun zentroaren inguruan eraikiko dira eta gaur egungoa azkenean eraitsiko dute. Lanak 2 fasetan garatuko dira eta ez da zentroaren jarduera inola ere eten beharko. Eraikuntza proiektuan 4 eremu barne hartzen dira. Laguntza eremuak, kontsulta orokorrak, larrialdiak, errehabilitazioa, emakumearen arretarako zentroa, itxaron gelak eta komunak, langileen eremua, zuzendaritzarako bulegoak,
liburutegia, logelak eta aldagelak, harrera eremua, harrera lekua eta artxiboak eta instalazioen eta biltegiaren eremua. Osasun zentro berriaren azalera erabilgarri osoa 1436,42 metro karratuko izango da 2 solairuetan banatuta. Eraikitako azalera osoa aldiz 1612,89 metro karratuko izango da eta 2989,22 metro karratuko lursail batean kokatuko da. Eraikinak patioa barne 1743,11 metroko azalera osoa izango du eta eraikinaren kanpoaldeko azalera librea 1256,10 metro karratukoa izango da. Eta gazteen partaidetza sustatzeko helburuarekin, Foru Gobernuak 30.000 euroko partida bat barne hartu du 2017ko aurrekontuetan Nafarroako Kirol eta Gazteriaren Institutuak gauza dezan. Gazteen partaidetza sustatzeko helburuarekin Foru Gobernuak 30.000 euroko partida bat barne hartu du 2017ko aurrekontuetan Nafarroako Kirol eta Gazteri Institutuak partaidetza moduan gauza dezan Nafarroako gazteekin. Aurrekontu parte hartzaileek herritarrek proiektu edo politika publiko baten garapen maila guztietan parte hartzeko aukera ematen dute. Prozesu hau prentsaurrekoan aurkeztu dute Ruben Goñik, Nafarroako Kirolaren eta Gazteriaren Institutuko zuzendariak eta Adela Gonzalezek, Gazteria Departamentuko zuzendari ordeak. Aurrekontu parte hartzaile honen gastuaren proposamenek arlo hauetako proiektuak izan behar dute: partaidetza, prestakuntza, kultura, berdintasuna eta lehiaketak. Hau da, gizarte izaera izan eta gaztei zuzenduta egon beharko dute. Gauzatzeko aurrekontuak gehienez 15.000 eurokoa izango da eta gutxienez 12.000 eurokoa. Bertzalde, proiektua proposatzen duten pertsona edo erakundeek garapenean eta gauzatzean parte hartzeko konpromisoa ere sinatu behar dute proiektu horren jarraipen eta ebaluazio batzordearen barruan egonez. Haren ekintzak Nafarroako Kirolaren eta Gazteriaren Institutuak gauzatuko ditu. Proposamenak 2017ko aurrekontu ekitaldean zehar egingo dira. Eta bihar larunbata Egafest elkartasun jaialdi antolatu dute Lizarran 3 urteko aioran eskatiak behar duen tratamendurako dirua biltzeko. Elkartasun jaialdi handia prestatu dute Lizarran biharko. Aiorak behar duen tratamendurako 25.000 euro bildu nahi dituzte antolatzaileek eta horretarako 2.000 sarrera saltzeko erronka hartu dute. Mikel Urdangarin, Esne Beltza, Zea Maiz eta DJ L. izanen dira protagonistak arratsaldeko 7:00 aurrera Lizarra ikastolan eginen den kontzertu handian. Sarrerak internet bidez eskura daitezke 10 euroan eta egunean bertan lehiatilan 12 euroan. Baina Egafest ez da soilik musika zelikatuko, eguneko plan ederra ere prestatu baitute Santiago plazan egiteko. Eta Ortzil honetako albisteekin bukatzeko bihar maiatzak 13 ospatuko da Iruñerriko Euskal Jaia. Iruñerriko Euskal Jaia Iruñerriko euskararen euskal kulturaren alde lan egiten duten talde eta pertsonen arteko topagunea da. Euskal kultura eta nortasun aldarrikatzeko aukera alaia eta koloretsua bihurtu da dagoeneko. Bihar ospatuko da jaialdia Iruñan. Jardueraz beteriko egun antolatu dute, hala, goizean animazio izan da Aldezarreko karriketan barna, eguerdian ekitaldia eta bazkaria, arratsaldean kontzertu eta dantzaldia eta gauez ere kontzertuak. Aurtengo leloa geureari eutsi izanen da. 2 zentzu izanen ditu leloak, alde batetik, euskal kultura eta identitatea defendatzeko arrazoirik ez dela falta azpimarratu nahi dute. Bestalde, gureari eusteko esanez, gure euskal jaiari eusteko beharrak karrikaratu nahi izan dute. Larunbata goizeko 10:00 Gosari herrikoia eginen dute taldeek Mutiko Alaiak Peñan eta Hortzadar folklore elkartean. Ondoren, Iruñerriko dantzari, erraldoi eta joaldunak kalejiran aterako dira, baita trikitilariak, gaiteroak eta fanfarreak ere. 12:30 udaletxean bilduko dira denak ekitaldi nagusirako. Aurretik, 12:00 erraldoiak dantzan ariko dira plaza horretan. Ordu batetan, larrain dantza eginen da. Eguerdian herri bazkari izanen da Santana plazan eta ondoren bazkalondoa ostatu ibiltaria taldearekin. Arratsaldean 2 giro banatu dituzte Carmen eta Kaldereria karriketan. Lehenbizikoan dantzaldia izanen da Gatubi taldearekin 6:00 aurrera eta herriko tabernaren laguntzarekin eginen dute. Bigarrenean bestelako kontzertuak izanen dira Bortzetatik aurrera. Guaja, Damak, Txotakabra taldeak hain zuzen ere. Azken hauek Kaldereriako tabernek antolatu dituzte. Dantzaldea bukatutakoan kalejira eginen da Jarauta tabernaraino eta bertan izanen dira azkenengo kontzertuak 10:00 aurrera.
Jarduera haue guztiak antolatzeko ezinbesteko izan da Aldezarreko hainbat tabernaren babesa, baita kultur taldetako voluntarioen lana ere. Ikertubia xaloan izan da jaialdiaren inguruko xetasunen berri ematen. Bai, Euskal Jaia orain aurretik ere egiten zen, kontua da egiten zen San Fermin txikiren egitaragoaren baitan. Orduan larun batarekin ateratzen ziren Iruñeko dantzariak eta musikariak, eta itzuli bat egiten zuten Aldezarrean barna eta gero bazkaria, eta arratsaldean ere jarraitzen zuten musikariak jotzen eta besteak dantzan. Eta kontua da, orain dela 6 urte erabaki zuten orduan antolakuntzan zeudenak, Euskal Jaiak behar zuela egun propio bat. Azkenean San Fermin txiki besta handia da, gauza asko daude, eta ikusten zuten pixka bat difuminaturi geratzen zela, ez? Zen oso argi ikusten Euskal Jaia bazenik. Batzuk baserritarrez jantzita ibiltzen ziren, baina gero gainerakoak ez. Nahasketa gehiagi, ez? Bai, orduan horregatik erabaki zuten egun propio bat ematea, eta beraz irailean izaten da, San Fermin txiki, okerrez nago, maiatzera eraman genuen, eta udaberriarekin batera Euskal Jaia. Euskal Jaian inguruko elkarrezketa guztia ikusteko aukera izan duzu, oraintxe albistegi hauen ondotik egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan. Eta orain goazen egunak utzizkigun albisteen errepaso egitera. Laukoak osatzen duen Iruñeko udal gobernuaren krisia dagoela jakinarazi dute Arantzadik eta Ezkerrak, eta esan dute lan egiteko modu aldatu beharra dagoela. Joseba Asironek agerraldia egin du Arantzadi eta Ezkerraren salaketen inguruan hitz egiteko. Asironek ardura eskatu du eta Iruñan aldaketa geldiezina dela berretsi du. Nafarroako ospitaletako sukalde zerbitzu osoa publikoa izan dadin prest da gobernua. Ultzamako biogas planta ikertzeko batzordea eratuko dute. Nafarroako zonifikazioaren mugak aldatzeko proposamenari zuzenketak egiteko epea bukatu da. Eremu mistoan ia 40.000 herritar sartuko dira. Nafarroako gobernuak aurten 108 ekimen arau emaile abian jartzea proposatu du. Nafarroako gobernuak 3,57 milioi euro inbertituko ditu Lodosako osasun zentro berri eraikitzeko. Gazteen partaidetza sustatzeko helburuarekin foru gobernuak 30.000 euroko partida bat barne hartu du 2017ko aurrekontuetan Nafarroako Kirol eta Gazteriaren Institutuak gauza dezan. Jaialdi antolatu dute bihar Lizarran 3 urteko Aioran eskatiak behar duen tratamendurako dirua biltzeko. Bihar ospatuko da Iruñerriko Euskal Jaia. Eta bertzerik ez gaurkoz, mila esker zuen arratagatik eta asteburu hona izan. Astelenan itzuliko gara, beti bezala 3etatik antzinera. Aio! Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea.
Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.